Oreka IT aholkularitza informatiko bat da, xedea daukana enpresak teknologiaren bitartez lehiakorragoak bihurtzea. Eta azkenean guk informatika tresna batzuetan espezializatuak gara, batez ere SAP sistemetan, eta egiten duguna da, SAP teknologia erabili enpresen negozio prozesuak hobetzeko. Hobeto erosi dezaten, hobeto biltegiratu dezaten, edo haien nominen kalkuloa edo produkzio kosteen kalkuloa hobetu ditzaten. Elkartu ginen aholkularitza handiago batean, SAPeko hiru aholkulari, 2008tik aurrerako kontekstu ekonomiko horretan, no? Non krisia baino lehen, diru asko mugitzen zen, proiektu handiak zeuden, asko gustatzen zitzaigun gure lana, baina ikusten genuen ez zela sostengarria etorkizunera begira. Azkenean esaten genuen, bueno, eta zergatik ez aholkularitza informatikoan jarraitu, guri gustatzen zaiguna dela, baina saiatu modu sostengarri batean egiten, ez? Euskal Herri mailan zerbait sortu, hemengo enpresentzako eta guretzako, osea, guk dakiguna egin, baina beti ere bizi kalitate handiko parametroekin, ez? Eta, bueno, hori saiatu ginen egiten, horregatik, orekak daukan izena, horregatik, corporate balance eslogana, ez? Hemen gauzak orekatzearen ideia guztiaren atzean dago beti. Izan da, osea, bidaia bat lehenengo oso divertigarria, nik uste dut oso esperientzia aberasgarria izan dela, polita, zure nortasuna bilatu behar duzu, hasieran ez dakizu norentzako nahi duzun lan egin, zertan zaren benetan ona, ze proiektu motak diren zureak. Hasieran adibidez, Orekak asko lan egiten zuen administrazio publikoan, gaur egun, administrazio publikotik oso urruti bizi gara, ez? Erabaki genuen gure mundua, industria zela, eraldaketa digitala, zenbat eta negozio prozesu zailagoak are eta hobeto, eta, bueno, joan gara gure nortasuna ere garatzen zentzu horretan, ez? Eta bai, gaur egun, esaten duzuna, 100 pertsona inguru eta hiru egoitzetan banatuta. Guk daukaguna da, bezero tipikoena da nazioarteko enpresa handi bat, Euskal Herriko guneren batean, lantoki bat daukana. Zentzu horretan, erabakigune altuenak ez daude hemen, baino bai dituztela, Euskal Herriko lantokietan, guri dagokionez, gure proiektuetan eta, erabakitzeko ahalmena, ez? Hori da bezero mota bat, historikoki, ziurrenik gehien lan egin duguna, ez? Eta gero badago beste bat, ez daukana zerikusi askorik lehenengoarekin, dela, Euskal Herriko enpresa txiki eta ertainak. Beti, edo gehienetan enpresa industrialak, guk azkenean, balio erantzi gehiago eskaini dezakegu, negozio konplexuak dituzten enpresetan, eta horiek normalean, industrialak izaten dira. Bi abiadura oso handi sumatzen ditugula, badaude enpresa handiak baliabide ekonomikoak dituztenak eta egitura bat daukatenak eraldaketa digitala aintzat hartzen duena. Gero, beste aldean zeharo ezberdina da. Beste aldean norbaitek arazo bat dauka. Ticket bai, etorri da, ez? Eta nire RPA ez da egokitzen honetara. Nola egokitu behar naiz? Oraindik ere, guk sumatzen duguna da, enpresa txiki eta ertain askotan, digitalizatu beharraren, kontzientzia hori ez dutela hartu. Oraindik ez da ikusten, digitalizazioan inbertitzea enpresaren lehiakortasunerako, onurak ekarriko dituela zuzen-zuzen. Euskara lehenengo egunetik izan da gure izaeraren parte bat, gurekin jaio zen, osea, hiru pertsona sortzaileetatik bi euskaldunak ginen, gainera gure artean euskaraz egiten genuen, eta hortik ia, gelditu egin da, ez? Gainera gu beti ikusi izan dugu balio bat bezala. Guk ez dugu saltzen ikutzen edo ikusten den ezer. Guk, zerbitzu bat saltzen dugu, eta zerbitzuen salmenta konfidantzan oinarritzen da. Ni joan behar naiz eta norbaitek sinistu behar du ni gai naizela esaten ari naizen hori egiteko. Eta hor fede puntu bat dago eta dago konfidantza puntu bat, ez? Guretzako askoz ere, errazagoa izan da beti, konfidantza hori euskeratik sortzea, Oreka IT erakunde bezala interlokuzio bat izan dezaket, nazioarteko enpresa batekin gaztelaniaz edo ingelesez. Baina partidak jokatzen dira aurrez aurre pertsonen artean, eta hor txertatu ahal baldin baduzu, pertsona horien edo bezero horien ama hizkuntza edo haiek lehenesten duten hizkuntza, zuk ja puntu batzuk irabaziak dituzu. Nik esango nizuke Gasteizen sortzea guretzako abantaila bat izan dela. Gasteizen dagoena dela momentu honetan ezagutza maila egoki bat, baina eske gainera dago kontzientziazio maila oso potente bat. Ze gu badakigu zer ez geneukan, badakigu zer falta zitzaigun eta badakigu gure gurasoei ze leporatu izan dieten historikoki, eta orduan, asko baloratzen dugu gaur egun, berreskuratu izana gure hizkuntza maila. Euskera orekan izan da naturala, ez dugu aparteko oztoporik egon, eta gero, bai, zuzendaritzatik egon da kontzientzia bat, esateko hau gure balio bat da, eta beraz zaindu eta bultzatu dezagun, ez? Eta berdin-berdin, Nafarroara edo Bizkaira joan ginenean. Nik uste dut, erronka dela, ekoizlearekin, SAPekin, hitzartzea, behintzat, Euskal Herrian erabilienak diren produktuetan, euskera txertatu behar duela, ez? Badaude, katalana dagoen bezala, badago eslovenoa eta badago hainbat beste hizkuntza batzuk, komertzialki ez direnak, euskera baino gehiago ere. Zer egin beharko dugu? Nik uste dut, momentu honetan, antolatu eta nolabait adierazi, ekoizleari, hemen, gauden erakunde eta enpresa askok, balio erantzi bat bezala ikusiko genukeela, euskera txertatzea bere softwarearen barruan. Nik uste dut zalantzarik gabe nahitaezkoak direla, ez? Ekimen mota hauek, ze azkenean, oraindik ere, zorionez edo zoritzarrez, Euskal Herrian, euskararen normalizazioan izugarrizko lana egin behar da. Niri ezinbestekoa iruditzen zait esparru publiko eta pribatuen elkarlan bat, bidea jorratzen joateko, ez? Orduan, zentzu horretan nik, Indeus edo bai euskararik egiten duten lana, txalotzekoa iruditzen zait eta erabat ezinbestekoa gaur egun. Gustatuko zitzaidan, euskerako eskaintza gehiago izatea. Gaur egun, maila ekonomikoan, teknikoan eta enpresa munduan oso eskaintza gutxi daukagu euskeraz, ezagupenak partekatu ahal izateko eta besteok zer egiten ari duten ikusteko. Euskeraren alde egoteak ere suposatu beharko du momenturen batean hitz egin beharko dugula euskeraz edo lan egin beharko dugula euskeraz, ez? Eta momentuz pauso hori ez da etortzen. Orduan, hori askotan hitz egiten da, ez? Euskera erdigunera ekartzearena eta, zeharkako zerbait izan beharko lukeela, nahiko nuke horretara heldu nik, ja herritar bezala, eta nahiko nuke ikusi, baina hori iruditzen zait urruti dagoela, iruditzen zait, euskararen gaia momentu honetan ez dagoela bogan.